Sare sozialetan kiston arrakasta dituk, ire izjoku horiekin ez da, euskara eta gaztelera, eta... Beitu, broma bat bezala sortu zandana, anekdotikok ikasi, ze nik lehenengo sare sozialak erabiltzen itun gehiago, igual nire lana ez dautzera emateko, ez ilustrazioko lanako, argazkik igotzen itun, eta baten ikusi nun, broma modun jendek itzulpenak iten zitula gaztelaniatik beste hizkuntzetara, ez? Korearrera edo... Eta esan ez da posible oinarte inork euskeraz inez izana. Ordu nola sinintzan, igual politikoki oso zuzenak ez dian esaldiak itzultzen, eta hainun lehenena, ez dakit viralizatu bintzan, ez dakit 2 milioi erreprodukzio edo jaso zitun. Eta bueno, azkenen niretzako ere izan zan modu bat, nola ni Bartzelonan bizi naizen, 10 urte da mazkitja Bartzelonan, modu bat izan zan berriz ere pixat euskerakin konektatzeko, ez? Nire egunerokotasunen euskeraz bustitzeko bezala. Gero, hasi nintzen pixat gehiago sakontzen, beti euskeraren igual jatorriei buruz hizketan, o hitzak eren hundik datozen, beraien etimologiai buruz hizketan, eta, bueno, azkenen nirez naiz hizkuntzan aditua, baina, bueno, interesa beti eukizan dut, izan da modu bat niretzako ere pixkat, euskeraren inguruan gehiago ikasteko, ez? Eta zein dituko adibidez beste arrakastaukien beste bideo batzuk inditukenak? Bat izan za pixkat, euskaldunen topikoen ingurun hitzeitea, ez? Ez dakit, euskeraz hitzeiten deunen pentsatzen dutela atzerritarrek ez dakit deadro hainbokatzen egeala. Beti, izaten, zoze galtxarra guretaz, hori egila, Hori egila da. Edo ez dakit, harrik jasotzen jugula, o flekilloa, ez dakit, aizkora batekin mozten deula. Olako txorakerik, baten da azkenen, txorakerik funtzionatzen buela, sare sozialetan. Bai, buru belarri, txorakerik beti nagusi, ala izatea. Barkau, ez dakit nola moztia nahi dezuen. Hori lauki txikitan, eta lauki txikitan iteko betu erakutzeko janik. Hau organikoa gota horbera, hemen txukun jartzeko. Eta ite jaten nik dek, erdite moztekenian, pasatzeiok labana, baina bukaera ino iritsi gabe. Zatik, bestela dana zapustu itek. Orduan, pasatzen diok horrela, eta ez zapusteko, inberekenaek ez iritsi bukaera ino, bale? Bale. Eta ja holakakenian, guan ja laukitxoa moztituk. Ederki. Bale? Primera. Hola inbilak. Bale? Bai, iri, ez errazko. Bueno, eta gero, helduen hitzak, bai, hor jartzeitu zu, ez da? Hori hona izateke bai, ez da? Behitu, beste modu bada, karo, azkenen sare sozialek pixkat bultzatze zaitue, eduki, ez dakit interesgarria, hobeitzat, deigarria, lehenengo segundutan sortzia, ez? Jendean gantxaututak alditzeko. Orduan, bat beti bili berda, ideia berrin bila, eta kasi denbora gehiago ematen du horrek, ez? Ideiak sortze horrek, gero edukia bera grabatzea baino. Claro, eta gaur askotan gertatuko, zeik ez da pentsatzeek, igual pentsatze, guaiarra pentsatu ja, eta gero eduki jaite genian, igual ez egain hona gelditzen, ez da? Alderantziz, bai, ez da? Bai, o lagunei galdezka ibili behar naiz, ez dakit, esaldi interesgarri bat bururatzen zaien itzultzeko, Ona, eta hori dana, ikudeatzen dituk, ikasi eta bukaeraino egiten dituk? Bai, nik egia esan ez detiruik jasotzen eduki hau sortzeagatik, por amor al arte ite dut. Bai, Baina, bueno, egia esan gustora ibiltzen naiz, ondo pasatzen dut, eta bengoz, hola nabil. Eta izeindek bestela idea hogi bidea. Esan dio bezala, ilustratzaile eta komikigile ibiltzea, hori dekire benetako hogi bidea? Bai, diseinatzaile grafiko bezala lanen ibili naiz, eta justo pandemia garaian, hasi nintzen nire komikiak marrazten, ze egia da, sare sozialetan igual, ez dakit, arazo asko sortzen dira, edo ez dakit gorroto asko ematen dure egoten dela, baina bere gauza honak ere badauzkie, ez? Eta niretzako izan da modu bat, hori, nire lana ere aditzera o ezagutzera emateko. Orduan, hasi nintzen komikiak marrazten, Instagramen eta beste plataforma baten, Patreon baten edo igotzen itun, eta, hasi nintzen ikusten interes bat sortzen zala, irakurlek ere gerotak gehiago ziala, eta horri esker lortu nun, paperean argitaratzea. Orduan, hor nabil, azkeren nahi sormena gustatzen zait, eta bideoak iten edo marrazten, ez, oso gustura. Hor gozatzen dek, eta bikain. Eta zertan pasatzen dut denbora gehiago azkenian? Ja, ire gauzak egiten, holako sare sozialeteko gauzak denborak asko kentzen di azkenian, ez da? Egia da, bai. Denbora gehiagik kentzen du, baina behitu, oin justo bideo hauek iten hasi nintzen ez ere, aukera bat sortu zait antzerkian sartzeko,
eta antzeslan bat estreinatu deu hilabete hontan Bartzelonan. Ze ona. Eta, bueno, pirilera arte edo hortxe ibiliko gea larun batetan funtzioak ematen. Así que, egia esan, ez dakit noa eramango nahuen honek. Eta nola ibiltzea funtzio horiek zeiten ditu katalanez, gazteleraz, euskeraz, o... Gaztelaniaz, dia. Gaztelaniaz, bai. Eta, bueno, hortxe ibiltzen gela larun batetan funtzioak ematen, eta, bueno, disfrutatzen datorkigunakin. Ona, eta zean zerki da, zeto paltuko zure antzeslan bat ikuste gote denean? La desmesura dauke izena, egia esan La desmesura? La desmesura. Vale. Badia bi bikote, bi mutil bikote, bakoitzak bere harremana du, eta bikotetako bat hasten da beste bat ezagutzen sare sozialen bitartez, eta orduan pixkat zalantzan jartzen da, zer dan amodioa, zer dian harremanak, eta, bueno, idazlea uruguaio bada, obran idazlea, eta Uruguaien estrenatu zuten obra hau duela pare bat urte, eta bain honeak ekarri dute. Honeak Kataluniara. Hoi da. Eta ideia zerek estatu maia guztien ibiltzia huetaka, o guainkoz Katalunian degidea, Hombre, arrakasteukiko balu, ondo molitzake. Putzuan bestadetik honean etorri bada, hemen ibiltzeko kapazek izango zate, ez da? Hoi da, bueno, eta Euskarira etortzea ere, beharra izango litzake. Vale. Baina, bueno, printzipio zengoz Bartzelonan zentratze geha, eta ikusiko dugu, aber noa guazten. Ona. Bueno, gero, labur metraien bat, eta ere bai indako aiz, ez da? Bai. Bueno, hori hasi zan, iten ditun hasieran parte hartzen nun argazki horiek, edo, bueno, erotikogoak edo sortzen hasi ginanen, argazkilaritako batek laburmetrai bat burutena izan zuen, eta Alemanira eraman gintun laburmetrai hau grabatzea. Eta, bueno, oso ezakit, uste, 5 edo 7 minutuko laburmetrai bada, baina egia da, ostra, Txinako jaialdi batera ere eraman zutela. Jope. Eta, bueno, igual horra zizan pixkat nire aktore gogo eta hori sustatzen, ez dakit. Ona. Eta orduan joan ze aktore lanak ilustratzen denboa nundik ateatzegik, baina. Ointxe denboa gortan. Loikite aldeko. Bai, loiten deu. Baina, bueno, ez dakit, egia esan, esate detena, ez dakit, ez nijoa helburu konkretu batekin, baina behintzat bidea disfrutatzen.